Ongi etorri ondarearen tokenizazioari buruzko analisi honetara. Teknika eta EASO Politeknikoren berrikuntza proiektua. Teknologia honek ekonomia globala nola eraldatzen duen aztertzen duena. Tokenizazioak aktibo baten eskubideak digitalizatzen ditu eta token bihurtzen ditu blockchain batean. Aktiboen irudikapen segurua eta zehatza bermatuz. Teknikoki, token bakoitza azpiko aktiboaren zatikako unitate bat da. Ingurune digital dezentralizatuetan merkataritza errazten du likidezia, segurtasuna eta gardentasun handiagoarekin. Ekonomiaren funtsezko sektoreak birdefinitzen ari diren tokenizazioaren aplikazio esanguratsuak aztertuko ditu, bere eragina eta potentzial eraldatzailea erakutsiz. Finantza arloan, tokenizazioa higiezinen aktiboetan inbertsioa iraultzen ari da adibide bat rehentan da. Token digitalen bidez inbertsioa errazten duena. Enpresa honek, inbertitzaileei higiezinen propietateen zatiak eskuratzea ahalbidetzen die. Likidezia eta irisgarritasuna eskainiz kudeaketa seguru eta gardenarekin blockchainari esker. Artearen tokenizazioak aktibo horien digitalizazioa eta zatikatzea ahalbidetzen du. Benetakotasuna bermatuz eta inbertzio historiko esklusiboetarako sarbidea demokratizatuz. Ondare kulturala zaintzeak tokenizazioari etekina ateratzen dio. Erromako Koliseoa bezalako proiektuek bere kontserbaziorako funtsak sortzen dituzte, mundu mailako inbertitzaileak implikatuz. Industria sektorean, tokenizazioak hornikuntza kateen gardentasuna eta eraginkortasuna hobetzen ditu, prozesuaren fase bakoitza blockchain batean erregistratuz. Teknologia honek gobernantza politikoa eraldatu dezake. Demokrazia parte hartzailerako trantzizioa erraztuz boto garden eta seguruarekin token bidez. Herritar bakoitzak zuzenean parte har lezake erabaki politikoetan boto token bidez, gardentasuna areagotuz eta hauteskunde iruzurra murriztuz. Azter ditzagun testuinguru ezberdinetan tokenizazioak berezko dituen onurak. Hainbat sektoretan duen eragin positiboa nabarmenduz. Lehenengoa, inbertsioaren demokratizazioak jende gehiagok lehen eskura ezinak ziren aukerak eskura ditzake. Inbertsioen merkatua dibertsifikatuz eta zabalduz. Bigarrena, gardentasuna eta segurtasuna hobetzen dira blokekatearen izaera aldaezina eta egiaztagarriari esker, transakzioak eta erregistroak babestuz. Hirugarrena, likidezia handitu egiten da merkatu digital globaletan tokenak erosi eta saltzeko duen erraztasunagatik, merkataritza arinduz. Laugarrena, tokenizazioak herritarren parte hartzea bultzatzen du prozesu demokratikoetan. Gobernantza zuzenagoa eta parte hartzaileagoa sustatuz. Laburbilduz, tokenizazioa hainbat sektore eraldatzen ari da. Inbertsio aukera berriak eskaintzen, eraginkortasuna hobetzen eta gardentasuna sustatzen. Ondarearen tokenizazioa, proiektuak tokenizazioaren bidez, mezenasgoa bezalako alderdiak landu ditu, bere aplikazioak eta aukerak aztertuz. Aquarium Donostia, Kantabriako Unibertsitatea, Aizpitarte Elkartea, Albaola Faktoria eta Donostiako Udala bezalako erakundeekin lankidetzan aritu gara, besteak beste. Arrakasta historio bat aipatzearren, adierazi, esaterako, Donostiako Aquariumeko 360-eko murgiltze ibilaldiak, egindako aplikazioetako bat, dagoeneko 30.000 bizita gainditzen dituela. Gure ozeanoen errespetua eta ezagutza txikien artean zabaltzeko espazio virtual murgiltzaile eta kolaboratiboa ere sortu da bertan. Objektu virtual desberdinak hiru dimentsiotan irudikatzen dira eta bideo interaktiboak zein neska mutilek aldi berean elkarreragin dezaketen. Bertan megalodon hortz bat ikusi eta arekin elkarreragin dezakezu. Balearen ezurdura. Koral bat. Gure helburua ere izan da, eraikuntza proiektuak, zikloko ikasleak hezkuntza eta ondarearen edapenerako espazio virtualen digitalizazioan eta modelizazioan parte hartzea. Helburu honekin, Kantabriako Unibertsitatearekin lankidetzan aritzen gara,
25.000 urte baino gehiagoko serie estratigrafikoak dituen induzketa arkeologiko baten modelizazioa eginez. Gure ikasleek 3D objektu modelatu dituzte. Musikal baterako dekoratu virtualak sortu ditu. Irakaskuntza ikaskuntza prozesuak hobetzen dituzten lanbide heziketan, errepresentazio virtual eta murgiltzeko teknikak aztertzen eta aplikatzen landu dugu. Gure ezagutza transferitzeko ekintzen barruan, YouTube kanal bat sortu dugu hezkuntza baliabideak partekatzeko. Gure kanalean, fotogrametria digitaleko eta irudikapen virtual eta murgiltzaileari buruzko ikastaro osoa aurkituko duzu. Adibide ugarirekin lan egin eta datu bilketa masiboaren prozesua ulertu ahal izango duzu, laser eskaneamendua eta aireko eta lurreko fotogrametria erabiliz. Drone pilot ikastaro osoa ere eskaintzen dugu. Etorkizuneko operadoreak beharrezko gaitasunak dituzten trebatzeko diseinatua. Horixe egin dute gure ikasleek, eta urtez urte lortzen dituzte pilotu ziurtagiriak. Informazio gehiagorako, EASO Politeknikon jar zaitezke gurekin harremanetan, Donostian. Zure zain egongo gara.